Kaixo Joseba, egunon? Kaixo Joseba, egunon. Bera da zure tokaio Joseba eta ni Laurita, Karrantzan gaude eta gaur aurkeztuko dugu gure proiektua Muturbeltz. Ardia, artzaintza, artilea, gazta... Arte... eta natura. Muturbeltz proiektua, lehendabizi, Laurita eta bien artean sortutako proiektua da, bizi proiektu bat da, eta aukeratu genuen Karrantza leku bezala, eta ikusi genuen artzaintza mundua izan dela Karrantzaren izenarekin ardi arraza bat eman diona, ikusten genuen artzaintza mundua bultzatu behar genuela. Biodibertsitatea eta ekosistema naturalak bultzatzeko. Behin aztertuta arazoa ikusi genuen artzaintza munduan artilea arazo bat bilakatu zela artzaintzat, eta guk ikusi genuen bertan lagundu genezakeela arteaz baliatuta, eta artilea pizkat valorizatzeko ideia hartu genuen eta erronka hartu genuen. Hemen ditugu Muturbeltz ardiak, ez dugu esan, baina Muturbeltz ardiak Galzorian dagoen ardi arraza da, Karrantzako Muturbeltzak, eta hemen ditugu artaldearen zati bat bakarrik, eta oin ateako ditugu askaltzera, egunen ateratzen ditugu kalera, eta gaur ere horrela izango da. Bentz! Karrantzan daude ardi Muturbeltzak eta mutur gorriak ere, eta biak ere badaude Galzorian. Eta guk aukeratu gendun Muturbeltzak izatea, eta hau ditugu. Ardi latxaren lehengusinak esango genuke, baina berezitasuna eurekin lotuta bada pizkat burua daukatela horrelako kakoforma hori, ez? Eta badira esne emariak, artilea da nahiko latxa, ez? Izenak esaten duen bezala, Karrantzanak ere artile latxa dauka. Ezaugarri garrantzitsuena da daudela klimatologia honetan egokituak edo. Guk ardiak erabiltzen dugu oraindik etxeko konsumorako, baina gure helburua bada, Muturbeltzen helburua badira 4 esparrutan edo garatzea, ez? Batetik Muturbeltz berak osatzen dituen esparruak, badela artilea ekoiztu, tona eta erdi artile kantitatea ekoizten dugu urtero, eta gero beste hanka bada guretzako artea. Egiten ditugu arte egonaldiak eta pizkat artzaintza mundua hiri mundura gerturatzeko, eta gero esnea gaztak egiten ditugu, Kesuko Karrantzano deiturikoa, eta bestetik haragi emaleak dira ere. Gu garbiketan ikasi genuen nola egiten zen pizkat Islandian, artile hau garbituta dago, eta lehenengo pausua egin behar dena da kardatu. Orain eskarmenatzen da pizkat, da zabaltzea pizkat aria ez trunkatzeko hemen makinan, eta hemendik sartzen da aria, eta kardatzen dugu ari guztia. Norabide batean daudenean gero tortsioa eman aldiozu, eta tortsioa ematen diozu aria egiten duzunean. Lauritak egiten duen moduan bizirruekaren bitartez. Hemen baditugu ardien artilearekin egiten ditugun produktuak. Etxeko txapelak eta atorra hauek eta alako gauzak etxerako bakarrik. Eta gero 2017an erabaki genuen aurrera pausu bat egitea eta aran honetako Karrantzaraneko hartzai artilea jasotzea eta erostea, €1 pagatzen dugu ardiko. Eta egiten duguna da bobina erraldoi hauek, ariarekin 3 kolore baditugu, danak kolore naturalak, beltza, grisa eta zuria. Gero artisau batekin egiten ditugu produktu desberdinak, bai galtzerdiak umentzako, nagusientzako, patukoak, hemen ditugu txano desberdinak, nola gure artilea pizkat pikatzen du, jarri diogu forrito bat gozo egoteko, eta hori da gure helburua, ez, pizkat artisau eta diseinatzaile desberdinekin lan egitea eta bakoitzarekin produktu desberdinak ateratzen joatea, ez. Joseba, hau da gure proiektua, Muturbeltz proiektua, hemen Karrantzan, Aedo auzoan, eta espero laster zuen bizita jasotzea hemendik gure etxeko sagardoa probatzeko. Eskerrik asko! Agur!